Ura da, gu gara. Ibilgua eta ur emaria. Ibaiurak egiten duen bideari deritzogu ibilgu. Ohiko ibilgu horixe da normalean ibaia deritzoguna. Baina ibaia astean ohiko emaria baino asko zur gehiago darama. Horrexegatik, espazio gehiago erabili behar du. Ondorioz, ohiko ibilguak ezin dio eutsi ur goraldi handi baten emariari. Naiz eta landaredia guztia erauzi, naiz eta ibaioea dragatu, lehenago edo beranduago, euria erruzariko du. Eta urek behar duten espazioa hartuko dute. Edukiera kontuak baino ez. Nola demontre sartu, demagun 30 litro ur, litro bateko botila batean. Horrexegatik, erabilera eta urbanizazio berriak planifikatzean, ibaiaren ezohiko eremu horiek ere aintzat hartu behar ditugu. Ibaiaren gora eta bera horietara egokitu gaitezen,